Elkar liburu den ilustrazio eta ipuinen lehiaketa abian dago 10. edizioa eta gaur Lierni Mendizabal dugu gurekin txapelketaren koordinatzailea. Arratsaldeon, Lierni. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ondo, ondo. Ondo, posten naiz. Bueno, konta iguzu, zertan datza txapelketa hau? Aurrei zuzendutako txapelketa hau lehiaketa bat da, ipuiak eta ilustrazioak eta komikiak egiteko eskatzen dizkiegu, eta pixkat helburua da aurrengan irakurzaletasuna bultzatzea eta euskararen erabilera bultzatzea. Eta 10. edizioa dagoeneko? 10 urte, aurten. 10 urte betetzen ditugu, bai. Urtero ospatu egin da? Bai. 10 urte hauetan, beti data berdinetan gutxi gora bera, 10 urte daramazkigu ja martxan. Eta nola sortu zen ekimen hau? Pixkat sortu zen, aurregei zuzendutako zerbait egin nahi genuen, beraiek liburuetara, irakurtzera, bultzatzeko, eta nahi genuen zerbait, beraien gustukoa izan ziteken zerbait sortu. Eta hortik sortu zen. Eta nor dago bere atzean, guztionen atzean? Elkar liburu dendetako jendea, elkarreko jendea, bertakoek antolatua da. Eta hori alde batetik ipuinak eta bestetik ilustrazioa. Ilustrazioak eta orain dela 3 urte komikiak ere bai, hori da. 3 ariketa eskatzen zaizkia aurrei adinaren arabera banatuta. Orduan, irakurzaletasuna, euskeraren erabilera eta ere sorkuntza bultzatzen da. Hori da. Nori dago zuzenduta, ze aurrak, baina ze adinen... 3 ariketa ezberdin eskatzen dizkiegu. Txikienei, hau da, 10 urtetik berakoei, beti ematen diegu ipuin bat, urtero ematen zaie ipuin bat, ipuin hori irakurri behar dute, irakurtzen ez dakitenek edo txikienentzako, ariketa polita izaten da gurasoekin edo eskolan irakurtzeko edo bestela badaukagu ere bai, elkar.eus web horrian audioa igo eta ipuinarena kontatuta dago, eta txikienek egin behar dutena da ipuin hori irakurri edo entzun, eta gero horren gaineko ilustrazio bat aurkeztu behar digute. Gero, 11-14 urte artekoek ikasturtearen arabera dago berez banatuta, baina gutxi gora bera adin tarte horretakoei alderantzizko ariketa eskatzen diegu. Ilustrazio bat ematen diegu, eta ilustrazio horren gainean orrialde bakar batean sartuko litzateken ipui bat egin beharko lukete. Eta orain dela 3 urte, helduenentzako, 15-16 urtekoentzako, beste ariketa berri bat proposatu genien eta da komiki bat sortzea. Eta horretan gai baten inguruko komiki bat edo bineta bat sortu behar dute. 3 ariketa horiek dira. Eta oinarri berdinetik abiatuta, naiz eta horrela ilustrazio berdina, ipuin berdina, eta lan ezberdinak ikusten dira? Oso ezberdinak. Eta hori da politia ez, ipuia ilustratu behar dutenek adibidez, ipuiaren edozein gauza hartu dezakete, edozein detaile, edozein historiaren edozein pasarte, eta horren gaineko ilustrazio bat egiten digute. Oso ilustrazio ezberdinak egiten dituzte. Ilustrazio baten gainean, ipuia idatzi behar dutenek ere, batzutan oso ipuin deskriptiboak egiten dizkigute, baina beste batzuetan ilustrazio hori aitzakia bezala erabiltzen dute, beraien sentimendu ez, edo ipui sakonagoak sortzeko, eta komikietan berdin, gaiak nahiko irekiak izaten dira, eta hortik eutxita, alde batetik edo bestetik jotzen dute. Egia esan, harritu egiten gaituzte, oso lan ezberdinak sortzen dituzte. Parte hartzen handia ematen da? Bai, oso handia. Lehenengo urtean, 700 bat, behatzi urte, 700 bat ilustrazio jaso genituen, garai hartan bakarrik ilustrazio lehiaketa izan zen lehenengoa, baina geroztik gora egin du parte hartzeak eta azken urtetan 7.000 lanetik gora jaso dira edizio bakoitzean asko dira, asko. 50.000 lanetik gora behatzi urte hauetan, pila bat, gozada bada. Bai. Eta ikusten alda adibidez modalitate batean gehiago aurkezten dela jendea edo? Bai, ilustrazioetan askoz lan gehiago jasot ditugu. Behatzi urte hauetan 53.000 ilustraziotik gora jaso ditugu, 7.000 bat ipuin, eta komikiak gutxiago, ez dakit zailagoa dalako, edo ja tarte horretan parte hartzea ere pixkat gutxiago edo animatzen direlako, txikiak animatzen dira gehien. 10 urtetik berakoen ilustrazioak pila bat jasotzen ditugu. Nik uste hori ere bai, igual gurasoekin etxean edo eskolan egiteko ariketa politia da eta ume asko animatzen dira. Eta nola aurkeztu daitezke lanak? Aurkezteko modu ezberdinak daude, alde batetik utzi daitezke elkar liburu denda batean eta bidaltzen dizkigute, edo bestela elkar.eus web horrian badagoan lotura ipuin eta ilustrazio lehiaketaren horrira,
eta bertatik ere internet bidez, dendarik edo ez badago gertu, internet bidez bidali daitezke, edo bestela postaz elkarren helbidera, bulegoen helbidera, bertan web orrian dago jarrita helbidea eta bertara bidali litezke postaz. Nolakoak izan dira orain arte irabazitakoak? Jo, oso lan politiak izan ditugu, eta askotan harritu ere egiten gaituzte ilustrazioetan, ilustratzaile ezagunak izaten ditugu epaimailean, lehiaketarako ilustrazioa egiten duen ilustratzaile berak parte hartzen du urtero epaimailean, eta harrituta egoten dira, perspektiba aldetik, detailea, nola eusten dioten koloreak, egia esan lan, eta batzuk oso abstraktoak bezala, eta beste batzuk oso detailistak, oso garbiak, eta ipuietan ere pasada bat. Gaia, guk emandako ilustrazioa aitzaki txikitzat hartuta, beraien sentimendu ez hitz egiten digute umeek, baina oso sakon eta oso polit eskutitzak idazten dituzte. Ez dakit, bakoitzak hartzen du ilustrazioa modu ezberdin batetik, eta oso lan politak. Eta komikiak ere bai, komikiak humoretik eta politiak aurkeztu dituzte. Eta gero, epaimaiak badaude ez dakit kontutan hartzeko beti ezaugarri finko batzuk edo gero urteen arabera... Ipuietan normalan originaltasuna. Originala izatea, ondo idatzita egotea, rekurso literarioak erabiltzea, askotan harrituta gehatzen geha, duten adinerako ze lanak aurkezten dituzten, eta ilustrazioetan, komikietan, ez dakit, ezberdinak izateare bilatzen dugu irabazleen artean, ez? Batek igual paisaia orokor bat egiten baldin badu, besteak detailetxo bat, saiatzen ilustrazioetan oso zaila da erabakitzea irabazleak, hainbeste lan jasotzen dira eta hain honak, askotan, saiatzen gara lan ezberdinak aukeratzen irabazleen artean, eta zaila izaten da, hor bidean gehatzen dira oso lan politiak, oso lan politiak. Eta, aukeratu eta gero, ze sari mota dago? Sariak jolas hezitzaileak dira gehien bat. Olako paka handi batzuk ematen dizkiegu, jolas hezitzaileak, eskulanak, saiatzen gara pixkat, hezitzaileak izan ditezen ere ematen diren sariak. Gero helduenei zerbait gustokoagoare ematearren, tabletak ere ematizkiegu, eta horiek izaten dira sariak umeentzako. Gero, baditugu sari berezi batzuk eskolei begira ere sortu izan direnak, laboralkutxak eskaintzen digu urtero sari potolo bat, eta izaten da ikasgela guztiarentzako ikasbidaia bat, edo eskursio bat, eta olako sariak, eta gero Irrien Lagunen Klubak ere urte bukaerako ikuskizun bat eramaten du eskoletako batera. Eta hori ere pixkat parte hartzea bultzatzeagatik eta saria kolektiboa izan dadin ere egiten da, ez? Ez bakarrik, askotan, ariketa hauek eskoletan lantzen dituzte batez ere txikienek ilustrazioekin eta eskolak ere saritu nahi genituen, ez? Ez bakarrik aurrak, baizik eta gela osoarentzako denek disfrutatu ahal izateko sari batzuk. Orduan, badago banaka aurkezteko aukera eta gero ere klase moduan. Hori da, hori da. Etxean, bakoitzak bere aldetik, danetari jaso izan ditugu, eskoletatik landu diran gelan ikusten da, gelan landu dirala eta handik bialtzen dizkigute lan pila bat, edo gero bakarka etxean egindakoak eta hor kuriosidade moduan jaso ditugu Herberetatik jaso genuen orain dela 2 urte ipuin bat, hola izan zen, oso ilusio intzegun, gero herri txikietatik, Xuberoako herri txikietatik, toki guztietatik bialtzen dizkigute eta egia esan olakoak ilusio handia egiten dute, jasotzen ditugunean ilusio handia egiten digute. Eta euskeraz, noski? Euskeraz. Bai. Ze kurioso, Bai, iristen da, euskera, hain errutirare. Eta nola joan da, orain dela urte batzuk komikiak sartu zenituztela esan duzu, baina nola joan da aldatzen urteetan zehar txapelketa? Hasieran lehenengo urtean, Joxan Ormazabalekin hasi ginen, hark egin zigun ipui bat, eta haren gainean ilustrazio lehiaketa egin genuen lehenengo urtean. Ez zegoen ipuiik, ipuia Joxanen ipuia zen, eta haren gainean aurrei ilustrazio bat egiteko eskatzen genien. Hori izan zen lehenengo urtea. Bigarrenean ja sartu genuen ipuia. Koxkorragoentzako ilustrazio bat egin man, kontrako ariketa guk ilustrazio bat ere eman, ipuia aparte, eta haiek ipui bat sortu behar zuten. Eta orain dela 3 urte, Koxkorrenentzako ere
eskola batzutatik eta eskatu ziguten, pixkat igual helduagoak animatzeko eta bestelako ariketa bat edo eta komikia. Komikiak eskatzen du, bai, ilustratzen jakitea eta baita ere, idazten eta, ideia bat desarrollatzen jakitea, ez? Eta hori da helduenek egin behar dutena. Hasi ginen hori ilustrazioarekin, gero ipuina eta gero komikia ere, bai. Azkenean biak batzen dituen, ez? Hori da. Bueno, aurten Peio Añorga eta Elena Odriozolaren laguntza izan duzu, ez da? Hori da. Aurten, urtero izan dugu, profesional handien laguntza, beti eskatu izan diegu bai ilustratzaileei eta bai idazleei lehiaketaren oinarri izango diren lanak aurkezteko edo guri eskaintzeko, egia esan denen aldetik orain arte suerte handia izan dugu, denen aldetik jarrera oso ona eta preste egon dira. Eta aurten nahi genuen pixkat aur literaturaren munduan jaioak diren profesional batzuk liatu nahi genituen eta Peio Añorgari proposatu genion eta preste egontzen hasieratik oso gustora egingo zigula, ipuin oso berezia egin digu. Nik uste 10. lehiaketa honetarako oso ipuin berezia dela, web orrian dago, baina ametsen baso bat eta hitz egiten du, aurrek ametsen baso bat sortzen dute, eta ametsen baso horretan beraien ametsak marrazten dituzte eta zuhaitzetatik txintxilikatzean egi bihurtzen dira. Orduan aurtengo lehiaketan hori eskatu nahi diegu aurrei, ez? Pixkat beraien ametsak ilustratzeko eta guk bizia eman nahi diegu nolabait, lehiaketan parte hartuta. Eta beste alde batetik aurten Elena Odriozola, eta Elena Odriozolak ez du aurkezpen askorik beharrik, izugarrizko ilustratzailea da, eta proposatu genionean berehala esan zigun baietz, guretzako plazer bat izan da, berekin lan egitea, beti oso preste egon da, eta gero, aurten, urtero eskatzen genien, bai ilustratzaileei lehiaketaren kartela, irudi nagusia, irudi hori egiteko, ipui klasiko baten interpretazio bat edo egitea. Beti libre uzten genien eta urtero egin dizkiguten ilustrazioak oso politiak izan dira, hiru txerrikumeak, Edurne Zuri, olako ipuinak. Eta aurten Elenari proposatu genion euskal ipuin klasiko bati eusteko eta berehala hartu zuen. Intzin digu Neskatila eta Deabruaren ipuina, 19. mendeko ipuina da, Deabrua etortzen zaio egunero neskatilari ate joka eta atza atetik pasatzeko eskatzen dio eta xurgatu eta neskatxa indarra galtzen hasten da eta naia konturatzen da ze gertatzen ari den eta halako batean berak hasten da neskaz eta Deabrua etortzen denean atea ireki eta eskupeta batekin tiro egiten dio. Hori ipui klasiko hori, euskal ipui klasiko hori eraman dugu aurten kartelera eta nik uste oso lan politia egin duela, gainera berak esplikatzen zuen, atza erabiltzen duela berak margotzeko, eta horrekin ere lotura duela, batz hori margotuta, hori xurgatuta daukala kartelean. Simbolismo handia. Bai, politia da. Eta, 10. urte hurrena dela eta, horretaz gain basoa aipatu duzu, eta hori ospatzeko urte hurren hori, edo zerbait berezirik egin alda? Bai, tailerra berezi bat egin nahi dugu martxoaren 3an elkar liburu dendetan, hirietan ditugun elkar aretoetan, aurrei zuzendutako tailertxo bat izango da, eta bertan egingo dugu, ametsen basoa sortu nahi dugu beraiekin. Tailer horretan ipuia irakurriko diegu aurrei, eta horri berezi batzuk eman da, nahiko genuke beraien ametsak marraztea, eta elkar liburu dendetako erakusleioetan zuhaitz txiki batzuk jarriko ditugu, eta txintxilikatu nahi ditugu, pixkat martxoan 3tik lehiaketak irauten duen bitartean behintzat, erakusleioak, elkar liburu dendetako erakusleioak liburu ez aparte aurren ametsez betetzeko, ez? Ze polita. Eta nolakoa da horrelako txapelketa bat antolatzea, gauza asko direlako? Bai, lan asko du. Urrian hasten gera martxan, pixkat idazleekin, ilustratzaileekin harremanetan jarri, haiei lanak eskatu, oinarriak, sariak, pixkat, gero jolasetxeen laguntza izaten dugu, egia esan laguntza handia izaten dugu eta eskatzen dugun kolaborazio horretan jendea prest egoten da. Nik uste ideia politia dela, aurren gana iristeko eta aurrak pixkat motibatzeko liburuetara eta erakartzeko eta urritik hasten gara martxan eta urtarrilean jartzen da martxan berez lehiaketa
eta apirilaren 9 arteko epea izaten dute, aurrek lanak bidaltzeko. Bai. Ez, ia urte erdiko lana badula, bai. Eta dagoeneko lanak aurkeztu daitezke. Bai, martxan dagoia. Jaso ditugu batzuk, lehenengo lanak jaso ditugu dagoeneko, korreoz internet bidez bidali dizkigute, korreoz jasotzen ditugu guk, eta oso lan politia jasotzen, bai. Ze data gehiago hartu behar da kontutan? Apirilaren 9an hori bukatuko da lanak bidaltzeko epea, gero guk lan guzti horiek artxibatu egiten ditugu, eta gero maiatza bukaeran, maiatzeko azkenengo larun batean normalean sari banaketa egiten dugu, sariak irabazi dituzten aurrak konbokatzen ditugu Donostin, ilustratzailea Elena Odriozola eta Peio Añorga ere bertan egongo dira, eta bertan egiten dugu sari banaketa ekitalditxoa. Modalitate bakoitzeko sari bat baino gehiago daude, edo irabazle bakar bat? Lehenengo eta bigarren saria, mailaka banatuta. Ilustrazioetan 3 maila daude, 5 urtetik berakoak, 6-7 urtekoak, 8-9 inguru horretakoak, 3 maila ezberdin ditugu. Ipuia egin behar dutenen artean 2 maila daude, 2 adin sartzen dira maila bakoitzeko, eta komikietan beste maila bat 2 adin ere bai, 15-16 urtekoekin. Sari 12 bat sari banatzen dira, 12 aur eta gazte. Eta zerbait konkretuagoa kontsultatu nahi baldin badugu, nun aurkitu dezakegu informazio gehiago? Elkar.eus web horrean han badago lotura, Elkar Ipuin eta Ilustrazio lehiaketako horrira, eta bertan daude oinarriak, Elena Odriozolaren ilustrazioa, ez da hau beste bada, Elena Odriozolak egin digun ilustrazioan 2 ume agertzen dira, arrai baten aurrean, sukaldatzen, eta horren inguruko ipuia egin behar dute, ilustrazioa bertan dago, Peio Añorgaren ipuia ere bai, eta komikirako gaia, aurten izango da euskal kanta bat, edozein euskaraz abestutako edozein kanta oinarri hartuta komiki edo bineta bat egin behar dute. Eta, 3 gai horiek eta 3 gai horiek lantzeko ipuia ilustrazioa eta bertan daude, oinarriak ere bai, lanak bidaltzeko loturak eta ere bai, bertan dago dena. Eta sare sozialetan alzaudete ere? Bai, bertan ere noizean behin, lanak jasotzen goazen enean batzuk igotzen dira, irabazleak ere jakin arazten dira, bai. Mil esker Lierni, eta orain arte joan den bezain ondo jarraitzea. Mil esker. Hurrengora arte. Eskerrik asko.